hemendikan ordu batera negoziak eta bilera emanen delkoz. Konponketa tailerretako hitzarmena 2018an hasi zen hitzarmen bada, eta data horrek ikusita eren non gelditu den, haunitz erraten du zesiotasun puntua baden patronalatikan, eta baita ere sindikatu batzuen aldetikan negoziazio honekiko. Orduan hemen gaurkoan salatu behar dugu utzikeri hori, langileekiko, sektoreko langileekiko errespetu falta hori, eta benetan alde guztiek seriotasunez hartzea hitzarmen hau eta sektoreko langileen lan baldintzak.